Nafarroako mendietan, Arri eta izeneko herriska bat dago. Herri txikia izanik, baserri asko du inguruan. Haietako baserri batean, Aritzenea izenekoan, mutil indartsu bat bizi zen. Bere izena Jatsu zen. Jatsuk baserriko lan guztiak bakarrik egiten zituen. Eta ondo moldatzen zen, oso indartsua baitzen. Jatsu basajaunen lagun handia zen, eta askotan, baserriko lanak bukatu ondoren, haiekin ibiltzen zen basoan zehar korrika eta saltoka, edo izan piztiak harrapatzen. Basajaunek Euskal Herritik alde egin zutenean, Jatsu lagunik gabe geratu zen. Egun batzuk oso triste igaro zituen, bakardade handia sentitzen zuelako, eta baserriko lanak bukatzen zituenean, oianean ibiltzeko lagunik ez zuelako. Horregatik, egun batean, baserritik kanpora lagun bila joan behar zuela erabaki zuen. Ehiztari batekin topo egin zuen Jatsuk. Ehiztariark harrikozkor bat zuen hankari lotuta. Zertan ari haiz gizona? Galdetu zion. Hementxe, eizan! Erantzun zion besteak. Zergatik daukak errotarri hori hankari lotuta? Galdetu zion Jatsuk harrituta, bere bizi guztian ez baitzuen halakorik ikusi. Ez duk sinetxiko. Nik arazo txiki bat diat. Azkarregi korrika egiten dudala. Eizara harririk gabe joaten naizenean, erbiak baino salto handiagoak egiten ditiat, eta bera baino azkarrago joaten nauk. Horrela ezin izaten diat erbirik harrapatu. Harriarekin berriz, erbiaren zain egoten nauk, eta horrela harrapatzen diat. Jatsu harriturik geratu zen gizon honen abilidadeaz, eta etxetik gizon berezien bila irten zen ezkero, galdetu zion ehiztariari. Ta, zer egiten duk hemen? Aialduk mundua korritu. Bai, aspalditik diat horixe egiteko gogoa. Elkarrekin joango gaituk nahi baduk. Guazen ba. Erantzun zion ehiztariak, eta elkarrekin abiatu ziren. Bazijoazen biak, eta halako batean, ikaragarrizko hotsa entzun zuten. Zerin hotsa ote duk hori? Galdetu zioten elkarri. Gizon bat ikusi zuten. Ipurdiarekin kolpeka, mendiak berdintzen ari zen. Hau ere berezi xamarra duk. Esan zion Jatsuk bere buruari. Gizonarengana inguratu ziren, eta Jatsu galdetu zion. Zertan ari haiz lagun? Mendi honen bestaldean anaia biziduk. Eta elkarrekin hitz egin nahi dugunean, mendi honek oztopo egiten ziduk. Horregatik ari nauk mendia berdintzen. Mundua ikusi nahi alduk. Galdetu zion Jatsuk. Bai, aspalditik diat horixe egiteko gogoa. Zuekin batera pozik joango nindukek. Eta hirurak elkarrekin abiatu ziren. Bidean zijoazela, beste gizona harrigarri bat topatu zuten. Sudurzulo bakoitzean, 50 arroa artile zeuzkan. Gizona! Esan zuten hirurek harriturik. Zer duk hori? Hau, artilea. Erantzun zuen besteak lasai asko. Eta zertarako sartzen duk sudurrean hainbeste artile? Barruko haizeari eusteko. Bestela, izugarrizko aberiak egiten ditiat nik. Tira. Ez duk horregatik hori egia izango. Esan zioten besteek barrez. Nahi alduzue proba egitea? Galdetu zien erdia sarre, sudurzuloak itxita zeuzkan gizonak. Ea, bai. Bai, noski. Artileak kendu zuen, eta sudurzuloatik indarrez haizea atera zuen. Inguruan zeuden hirupago ipurditik atera zituen. Jatsu, haizearen indarrez, 200 metrora zegoen haritz baten adarrean gelditu zen zintzilik. Handik oihu egin zion. Beno, lagun! Ondo zelok, geldi adi! Sudurzuloak estali zituen, eta orduan haizea baretu egin zen. Nahi alduk gurekin etorri mundua ikustera. Galdetu zion Jatsuk. Bai, aspalditik nian asmo hori buruan bueltaka. Goazen ba? Lau gizon harrigarri haiek gauza berriak ikustera abiatu ziren elkarrekin.
Handik puska batera, Laurak basora iritsi ziren. Han, gizon bat ikusi zuten. Zuhaitzak aizkoraz botatzen ari zen. Egunon, adiskide. Esan zioten Laurek batera. Egunon? Erantzun zien lanean ari zenak. Lanean, ez da? Bai. Erantzun zuen berriro aizkolariak. Eta nola eraman behar duk enbor lodi hori etxera? Galdetu zion Jatxuk. Hau, bizkarrean hartuta, nola ba? Ez daukak indar gutxi orduan, diru asko irabazten alduk. Ez hainbeste? Erantzun zion aizkolariak. Nahi alduk gurekin etorri eta bazterrak ikusi. Aspalditi diat hori egiteko gogoa. Guazen ba. Denak elkarrekin abiatu ziren. Euskal Herria korritzen hasi ziren. Herriz herri eta plazaz plaza kontrario bila. Herriko festetan, jendea plazan biltzen zuten. Ea haien artean, indartsuren bat edo korrikalari azkarren bat baote zegoen, haiekin apustuan aritzeko. Gizon indartsuak eta azkarrak ateratzen ziren herria askotan. Baina gure bost gizon harrigarriek beti irabazten zuten. Eta horrela, fama handia hartu zuten Euskal Herri guztian. Bizkaiko probintzian zebiltzala gertatu zitzaien hau. Uda zen eta bero handia egiten zuen. Egarriz nagok? Esan zuen, mendiak ipurdiaz berdintzen zituenak. Ura edantzak? Esan zion Jatxuk. Bai, baina itxurririk ez diat inguruan ikusten. Orduk itxasoa. Ur gutxiegitik iretzatala. Arrazoi duk, bertatik edango diat. Bermeoko barran jarri zen ura edateko. Hanka bat soiluben jarri zuen, eta bestea ereinu zarren. Oreka gordetzeko eskua Izaroko uhartean jarri zuen, hasi zen ura edaten. Egarriak ia itoan zegoenez, indarrez egin zuen txurrut, eta nahi gabe uretan zebilen itsasontzi bat irentsi zuen. Itsasontziak txarrak izaten dira gizonen urdailerako. Gure mendi berdintzailea koliko txar batek hartu zuen eta hil egin zen. Ura hiltzenean, besteek nahiko fama hartu zutela eta mundua nahiko ongi ezagutzen zutela pentsatu zuten, eta bakoitza bere etxera itzuli zen. Handik aurrera, lasai bizi izan ziren. Alabazan, ez bazan, sardadila kalabazan.